sormena gure eguneroko elkarrizketetan oso presente dagoen kontzeptu bat da, baina baita beste eztabaida mota batzuetan ere. Adibidez, hezkuntzan asko hitz egiten da sormenari buruz gaur egun. Eta oso adibide esanguratsu bat da, OECDek pentsamendu sortzailea neurtzeko froga bat sartu duela PISA azterketetan. Eta zergatik da hain garrantzitsua sormena? Azkenean berrikuntza handien atzean beti sormena dagoelako. Eta eskala handiko berrikuntzak paradigma aldaketetara garamatza eta mundua aldatzera. Eta horregatik aipatzen da hainbeste sormena lan munduan. Eta horregatik sormena nahi da landu hezkuntzatik. Baina badago beste sormen mota bat, sormen txikia edo little creativity deitzen dana. Beti dago gure lana egiteko modu berri bat edo jendearekin egoteko edo komunikatzeko bide berri bat edo gure identitatea espresatzeko era desberdinak eta originalak. Hori da, sormenaren ohiko eremuetatik haratago, zientzia, diseinua edo artea, gaur egun aipatzen da gizartea bera dela sormen eremua. Gero, kontuan hartu behar da, sormenak mundua aldatzen duela, baina bai onerako eta bai txarrerako. Eta oso adibide adierazgarriak dauzkagu ingurumenean. Esan nahi dut, sormena erabiltzen bada plastikozko produktu gehiago saltzeko eta horretarako erabiltzen da, guk badakigu horrek eragin handia izango duela gure ingurumenean. Orduan, alderdi desberdinak, kontuan hartu behar dira sormenaren inguruan hitz egiten dugunean. Literaturan sormena ideia berriak, originalak eta erabilgarriak garatzeko gaitasun bezala definitzen da, eta gaur egun definizio hori nahiko adostuta dago. Hala ere, sormenaren ulermena eta praktika denboraren eta espazioaren zehar aldatzen joaten dira. Eta horregatik ezin dugu fenomeno horren definizio erredukzionista bakar baten jardun. Azkenean, produktu sortzaile bat zer den aldatzen joaten da. Eta ez bakarrik denborarekin, baizik eta kulturarekin ere aldatzen da. Eta gauza bera gertatzen da izaera sortzailearekin. Nor da sortzailea, zer da sortzailea izatea edo garatu aldaiteke sormenak. 1950ko hamarkadan hasi ziren sormenari buruzko lehenengo ikerketa formalak, eta hasieran pertsona sortzaileek izaten zituzten ezaugarriak aztertzen ziren. Geroago onartu zen sormena dela zerbait garatu daitekena, eta ez dela nortasun ezaugarri bat. Gaur egun ikerketan interesa handia dago jakiteko zenolako faktore soziokulturalak eragiten duten sormenean. Eta batez ere hezkuntza arloan dago interesa handi bat jakiteko zenolako faktorek eragiten duen ikaslearen sormen garapenean. Eta ez bakarrik sormena garrantzitsua dalako lan mundurako, baitzik eta ikusi dalako badagoela erlazio bat sormenaren eta errendimendu akademikoaren eta ikaskuntzaren artean. Eta erlazio hori erreziprokoa dela. Literaturan ikerketa desberdinak daude, aipatzen dutenak irakaslek sormena baloratzen dutela eta sormenaren garrantziaz jabetzen direla. Baina baita aipatzen da askotan irakaslek ez daukatela informazio nahikorik
sormena lantzen duten testu inguruak sortu ahal izateko. Baina literaturatik badauzkagu bagako batzuk edo pista batzuk. Adibidez, espazioaren erabilera malgua, edo ikasgelatik kanpo lan egitea, edo ikaslearen autonomia sustatzea, edo lankidetzarako aukerak sortzea, lotuta daudela sormen garapenarekin. Eta gero badaude beste alderdi garrantzitsu batzuk, ez? Adibidez, ikaslek sormen zereginak egiteko duten konfiantza eta zenbateraino baloratzen duten sormena ere oso alderdi garrantzitsuak dire. Azkenean sormenarekin zerikusia duten proiektuetan parte hartzea eta sormen garapena baldintzatzen dutelako. Eta hori da, nik usten badut ni sortzailea naizela, nik baloratzen badut sormena eta pentsatzen badut sormena dala zerbait garatu daitekeela, nik aprobetxatuko dut edozein aukera sormen hori garatzeko. Baina pentsatzen badut ni ez naizela sortzailea, ez badut baloratzen sormena, eta ez badut uste sormena dala zerbait garatzeko, ez dut aukera horiek, ez ditut aukera horiek aprobetxatuko. Eta beste arloetan bezala, matematiketan edo hizkuntzetan, badakigu pertzepzio horiek alda daitezkela. Adibidez, esperientzia errealen bidez, edo irakaslearen iritzien bidez. Humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatean egindako ikerketa batetik badakigu pertzepzio horiek aldatu ditzakegula testu inguru jakin batzuekin. Sortzen badugu testu inguru bat nun kontzeptuen arteko loturak aztertzen diren eta nun ikasitakoa lotzen dan ikaslearen bizitzarekin, pertzepzio horiek hobetzen juten dira. Azkenean gaur egun gehiago dakigu sormenari buruz eta sormenaren konplexutasunaz eta aniztasunaz eta gehiago dakigu sormena nola landu, gure geletan. Baina oraindik asko dakigu ikertzeko, aztertzeko eta hausnartzeko, hezkuntzan zer dan sustatu beharrekoa. Azkenean ikasleak beste errealitate batzuk, inklusiboagoak eta justuagoak irudikatzeko gai izatea nahi badugu, agian sormenarekin ez da nahikoa izango eta pentsamendu kritikorako eta kooperaziorako gaitasunak ere landu beharko genituzke.